Zure historia kamaren aurrean kontatzen duzun lehenengo aldia da? Bai. Erabaki erraza izan da? Ba, egiz esan ez. Lehenengotan dudak aukin nauzen, baina pentsautot denpora asko dela isiltasunien daroatela, eta bilurre sentiduten dozu, lotza sentiduten dozu, paitute sentitzen zara, bastertute, eta uste dute eskarela gu izen biher hori sentidu behar dugunak. Pentsetan dute alderantziz izan biherko zauela. Non dago zure historiaren jatorria? Noiz hasi izan dena? Ba, indala 8 urte edo. Nire ordungo bikotiek ezauen lanik eiken. Nik aste barruen lan eiken nauen eta asteburuetan ostalaritzan eiken nauen lan bebai. Da beste aldetik ez tozu ikusten inolako erantzunik. Harremana nolakoa zan? Hasieran oso polite. Oso ondo konpontzen gintzezan, da polite. Eta momenturen batean harreman hortan bere reakzio violentorik edo somatu zenuen? Nik uste dut gitxinek joan zala, ez? Azkenien, azten zarenien diru esartu bida etxien, berak ez taulanik eiten, eta azten zarenien apurbet eskatzen, ez? Dinozu, txiki umiek Sanjubiko zuz bierrien, azte buruen, eta berari arrantzan eitie gustauten jakon. Eta berak sentitzen dauenien mosten hasten dala bere askatasun hori, hor da liskarrak hasten diezenien. Hor da, cuando eres una egoísta, zu baino gehiza behiten dut nik esnia ataraten nauen eta nire lagune gelditzen zan etxien umiek zaintzeko eta biberoiek emoteko, berak emon biherrien. Orduen horrek, gitxinek eramaten dutzu arazoak aukitera. Eta erlazioa etetea erabakitze duzu? Hor erabaki nauen erlazioa iztie, bai. Berari esan hautzen, zatozten umientzako esala egokize izango, guretzako bez, ondo konpontzen ginela, eta nire aldetik egiz esan da, bai, karo, hori nahi dozu, azkenien zure seme alaben aike da, bikote bezala aukeratu dozu, eta maitatzen dozu. Usten duzunean ere, oraindik maitatzen dozu? Bai, eta denpora pasaute gero be, bai. Asko kostatu zitzaizun, erlazioa hausteko erabaki hartzea? Bai. Horrek zer suposatzen zuen zuen? Eta zer suposatzen zauen niretzako? Sortu nahi dozun dana bukatzea. Erabakiz ezuk hartzen dozu. Eta hori lepoan eramango zu betiko. Berak nola reakzionatu zuen? Txarto. Urte bete edo emon zauen seinalerik emon barik. Atzerrira joan zen? Bai. Nik umien aurrien saiatzen nintzen, igual telefonoz beragaz hitz egiten nauela eiki eta telefona pasau da, moztu egin da deize, eta saiatzen zara apurbet estaltzen. Egiz esan ez dakizu ondo iken zauzen, ez tozun eiken, hankasartzia izen zan edo ez, berari eskatzie bueltatzie, alde batetik baietz uste dut, baina momentu horretan pentsautozu egokizena dela. Ez bikotekide moduan? Ez bikotekide bezala, baina bai aita bezala. Bakoitza bere txien egon gintzezan, eta berak eskatu dozten aukera barri bat elkarrekin saiatzeko, eta nik esan zeten, klaro gure nauela, maite mindute jarraitzen dozu, eta baina eskatu nautzezan aldaketak. Lehengotan nahiko ondo joan zan gauzie, zeniek birikizetako arazo bat aukin zauen, eta etxien sartzen hasi zan horren konture, eta atzera hasten diez dirabira batzuk. Nire alaban urte betetzeko gonbidapenak prestatzen egon nintzen lagun bategaz, eta alaban hausize etxera etorri izan bera bakarrik, alien egon ziren aitegaz, eta esan dotzeten da, lastana, bakarrik etorri zara, eta bai, eta dau, eta bernan. Eta handik zati batera txikize etorri izan.
Eta bera iritsi zanien, esan zeten, digo, zelan biltzezu sumie bakarrik, eta afarize prestatzen hasi zan bera, guk jarraitu ginen gonbidapenak eiken umiekaz salan, deitu zauzen umiek afaltzeko, umiek esauriela afaldu gure edo esan dotzien, eta zaratak hasi zan. Altzau nintzen begitzeko aber zer gertatzen zen, eta zuteko aterantza iristen hauela, urten zan laban bategaz, esanez que todo era culpa mía, te voy a matar, zorra de mierda, umien aurrien. Saiatu nintzen etxetik botaten, nire lagunen laguntzagaz, eta umiek lasaitzen. Esan zieten aike laban haukin zabela eskuen gaztaie mosten egon zalako, eta batzutan gertatzen dela urduritzen garela, eta zarataka zialgarela, zauen bera behien kotxie errebi oskula esanez, soro baten modure, eta umiek hor ja sustauin ziren, pertsianak bajatu ginu zen, eta horrarte. Urruntze agindua esarri zenean, zuri ze iruditzen zitzaizun? Lelokeri bet. 200 metro dekozu zametik eta horra aurrera. Azkenien iruditzen jata, olako neurriz ekartziek suposatzen dauela euren buruek berotzia. Neurri bat hartzekotan hartzen dozu neurri gogorrau bat edo ez dozu neurririk hartzen. Zauz egoera bardinien, baina bera asarratu hau nino. Herri txiki baten bizitzen gintzezan, eta lagun bategaz telefono hitz egiten nauela, beko interfonoa ikutu zaurien, eta zabaldu nauen bai bekoati eta bai goikoa bebai. Pentsauten lagun baten bat dala etxera zeuzer hartzen edo, arrastizen horretaz hitz egiten egon ginenez. Gora iritsi zanien, txakurre zaunka zizan, da atera begitu nabenien ikusi naben desenka jaute. Ez hausten bere etxi esala bebai, eskubide guztiz edekola negoteko, sartu zan eta ja... Orduan ere urruntze agindu esarrita zegoen? Bai, onino urruntze agindu barruen. Eta danetik esan dozten. Esautzeten mesedez joateko, besotik ebatu nauen, eta besotik ebatu nauen nien joten hasi zan bera. Lortu zauen lurrera botatie eta gainien ipinilatan eskuek zamandeko zela. Eta hor sentidu nauen tragauin biztela, ezin nauen arnazik hartu. Eta pentsauten nauen bakarra zan, listo hau da dana, da ez dotaz nire seme alabak ikusiko atzera. Eta orduen txikizen negarrez hasi zan, da negarrez hasi zanien askatu inozten. Da altzau nintzen, da korrika joan nintzen umien hogera, logelako atien agertu zan bera, eskue lepoan ipinike, nik jakin hauen zeu zerbekola lepoan. Esan dozten umien aurrien tragauin biostela. Da umia hasi zan negarrez, aita atzera ez mesedez, aita itxi amatxu baketan, aita nahiko da. Eta telefonoa hartute bajatu nintzen eskilarak bera, ertzainetara deitu nauen, da konturatu nintzen umiek goizen itzi nauzela bakarrik beragaz. Ez hastien ertzainak ez eskeiteko iritsi arte, eta ertzainan kotxia ikusi nauenien portalien, segiduen igo nauen, korrika gorantza, da txikize besoetan aukin zauen, kenduin hautzen, ertzainak ebatuin zaurien, eta eskatu nautzin mesedez eroatie, ze ume txikizektan ikusi zauen. Eta holako momentu baten ikusteot, que ez te marka un antes y un después. Oraindik ez dut topatu nire lekua zure zen.
egun bire edo haukin ginun lehengo epaiketa, zeiotzue juizio rapido deitzen daurien haoin. Niri ipini hostien, ipintxotzue ofizizozko abokatu bet, epaiketa horretik nik enaben ikusi behin. Heldu nintzen epaitegire niraitek lagundu doste danetara, baina heltzen zara, ez dakizu ez zertan zoazen, ez zer topaukozun bertan, ez zer esan biozun. Salaketaren bidea hartzeak zer suposatu zuen zuretzat? Amets gaizto baten sartzia. Nik lehengotan jakin izen nauen, pasau binauena enauen ipiniko. Hor momentuen, enauen inor animauko. Ze bakarrik zauz, ertzainetara zoaz, eta jaso noben tratoa izen zan, lo más humillante que me ha pasado en la vida. Emoten dau, ez dotzuela sinesten modure, ez? Seganera niri esa hostien, ja, bueno, pero ayer no quisiste venir a poner la denuncia, eta dinozu, ja, es que ume bidekotas. Aber, segaitik itxinauen etxien sartzen. Erruduna zu sentiarazten zintuzten? Bai, eta holan sentidunaz. Pentsatu zenuen kenduko dut salaketa? Bai, bate baino gehizautan. Zoratu iken zara. Nire ordungo bikotiek etxetik ospitelera eroan zaurienien, ospitelien deklara usaben que aunque no estuviera drogado, le hubiera matado igual. Eta nire txien erabili zauen labana, karo, nik kontautun dozu dana bilurregaz ganera, ez, de que no se me olvide ningún detalle, gauzak ez aldatzie, denporak kontrolauten, ze emoten dutzu sensazioa, que te están juzgando a ti. Eta urten hauenien epaiketatik, suposatzen zan nik beragaz nauela gurutzatu bier, eta justo ascensorien sartzen egon zala ertzain bigaz, enjosten gestoa samie bai biostela, eta te voy a matar, esan dozten ertzainan alboan. Dadino zujo, hori ikusike, ez da hori eba peiken. O sea, el simple hecho de que diga eso no es suficiente para que se termine todo. Etorri zarien nire txera. Ikusi dozuen nire txie zelan dauen. Markauten hau. Nire semia ikusi osu zelan dauen. Ospitelera joan da eta berak esan dau, que aunque no hubiera estado drogau, que me hubiera matau igual. Epaiketa batetik urten eta holako gestoak egiten dau zertzainan aurrien. Zer gehiago biozu? Eta orduen deitu nautzen, nire herriko talde feministako ezagutzen hauen neska bateri. Eta horri zen argize ikusi nauen momentua. Kristonlako maitasunegaz tratau osten, abokatu bategaz kontaktuen jarri osten, ikeragarrizko emakumie. Salaketaren bidea hartu izanagatik zalantza asko izan dituzu. Baina gaur kamaren aurrean jartzen baldin bazara da, argi daukazulako salatu egin behar dela. Bai. Eta animatu nahi dituzulako zure kasuan dauden beste emakume batzuk salatzera. Bai. Zergatik egon da txipaldaketa hori? Nik neska honegaz kontaktuen jarri nintzen erarte oso txarto pasau nauen, salaketa jarri nauen momentutik, baina salaketa espan nauen jarri, nien nintzen hemen egongo, eta egongo banintzen bebai, aukiko nauen bizitza bainik eta bai nire seme alabak suposatzen dut que vas tirando del carro, ez? Eta olako jenti ondoan deko zunien lagun ditotzue. Esku emoten dotzue eta sugaz burrukatzen dauria. Orduen ez da lehengotan aukin hauen sensazio bardine bakarrik zauzela y dices, buf, esto que es? Si encima la culpable soy yo.
Sistema judizialan sentitu duzun bakardadea gizartean ere sentitu duzu? Bai, lehengokoz kutsilloa ataraztenien samara, auzokidiek entzun zaurien gertatzen sana, porque montausan kristo konsiderable bat. Albokoak ati esabalik aukin zauen. Ertzaina galdetzen joan zanien, esan hautzien da esan dostien que preferían no declarar. Kartzelara sartu zaurienien, nire lanposture etorri ziren lagun bi, irainka mehatzuke matxurak zauri esan lanpostuen, bezero bizek oso jatorrak, harinautik ezagutzen hausen bai, eta behar nauen guztireko eskaini ziren, deklarauteko, baina inguruko jentiek ebitan, azkenien ez da hori ez arazoak gure. Eta bai, bakarri sentiduten zara momentu askotan. Beste momentu batzutan ez, beste momentu batzutan iraindu doztenien edo, bai egonda jentie aurre iken dauela. Amets gaiztoa bukatzen hasi da? Ez, pulserak entzen dotzien momentutik berak datu danak dekoz. Non nauen lanien, ze gimnasizotara noan, nire seme alaban ordutegizek, entrenamentuek, garajien ondekoten, dana, oinkendin jotzia. Eta pultzerak kentzen dan momentutik aiztu jendio zutaz. Ez teko zu inolako babesik, ez da inolako kontrolik, bera agertu alda nahi dauen momentuen. Bai zugana, bai seme alaban gana, nire semiek deklarau egin bierri zen zauen, psikologo forensetik pasau eta bisita danak debekatu dotzi esan. Orduen, ez dau, baina baideko eskubidea eskolan agertzeko. Eta zugan agerturatu daiteke? Nigana be bai. Beldurrakin bizi zara? Bai. Kotxia adibidez garajien ez sartzen, gabaz esnaz bakarrik ibiltzen, alabi entrenauten doanien begituten zabiz, zerbait konstantemente ganien dekozune. Ez dutzu izten momentu askotan bizitzan aurrera ikie. Nik eskertu izango nauen. Nire egoeran egondan emakume bategaz hitz egitea eta epaitegizetara olako emakume batek laguntzia. Ze pausu joango direzen gertatzen kontautie, kafe bat hartu biosunien deitu alizetie, saskotan hitz egiten dozu jentiegaz, ez dozu empatia hori sentiduten, edo esara ulertu sentitzen. Esaten duzu beldurrakin bizi zaela? Bai. Gerturatu daitekela uste duzulako, edo? Bai, ziur nau ganera. Gertauko dela? Bai. Gertatzen badabe harrapautie eta ondorizoak ordureko bestera batekoak izetia. Berak bere ikuspuntutik ikusten dau nik sartu dutela kartzelan. Nik endu otzetela seme alabak. Orduen... Ez duzu uste aldatu danik? Ez. Keba. Zugia ez duzu maite menuta jarraitzen? Ez. Ez nire seme alabak aitik, Ni konstientenaz nire seme alabak espazirela erdizen egon, igual jarraituko nauen. Eskerrik asko. Zu hori. Sei, haiengatik borrokatzen eta zugatik ebai, Ni esker. Zu hori.